Euskeraz dantzeko. Eta begi urdi. Behin batean, baziren hiruak. Hirura batera bizi ziren, etxe batean. Hartz bat handia zen. Kaixo, ni hartz handia naiz. Bestea, ertaina. Kaixo, ni hartz ertaina naiz. Eta hirugarrena, txikia. Kaixo, ni hartz txikia naiz. Hartzek beren katilloak zituzten. Hartz handiaren katilloa handia zen. Nire katilua izugarri handia da. Hartz ertainaren katilloa ertaina zen. Nire katilua ertaina da. Eta hartz txikiaren katilloa txikia. Nire katilua oso txikia da. Hartz bakoitzak bere aukia zuen. Nire aukia handia da. Nire aukia ertaina da. Eta nire aukia txikia da. Egun batean, begi urdilek hartzen etxeko atea zabalik ikusi zuen. Eta barrura sartu zen. Katilloak ikusi zituen eta... Eseri zen alditxo batez. Aukia handian eseriko naiz. Gogorregia da. Ez egun Aukia ertainan eseriko naiz. A ber. Ere, ez da bat ere atsegina. Ez da gustatzen. Auki txikian esertzen naizen. Bai, hemen gustoran da. Fiskan eratuta nago, oera joango naiz. Begi urdilek hiru ohe ikusi zituen. Hiru hartzenak. Ohe handia dago hemen. Etzan da jarri zuen. Ez naiz ailegatzen. Ezin. Bano, a ber, hemen dago ohe ertain bat, hemen bai. Zego gorra dagoen. Ez da gustatzen. A ber, boi txikia. A ber. Ze ondo nagoen hemen. Hau logura. Hartzak basotik itzuli ziren eta sukaldean sartzerakoan Nork edan du nire katilua handitik? Eta nork edan du nire katillo ertainetik? Eta nork edan du nire katillo txikitik? Eta bana edan du? eta gero egon gelara joan zirenean Baina, nor egon da nire aukia handian eserita? Eta nor egon da nire besaukian eserita? Eta ondoren logelara joan ziren eta
badut. Eta nire